Kaixo, Jon! Kaixo, Jin. Segur! Oso ondo, eta zu? Ondo, ilusionauta zuen mendemotea, eta zu ezagutzeko gogoa zu. Bai, nik egia esan, abisatu zer nianean entrevista egiteko, gero behiratzen hona naiz indako elkarrizketak eta bueno, oso interesgarriak, eta plazerra neria, dudik gabe. Eskerrik asko, etortzeagatik lehenik eta behin. Eskerrik asko zuri, gonbidapena batik. Jon, zara guztagazea, Bai, jaiotzez, zarauztarra, bai. 45 urte dazkat, eta bai, 1989an zarautzen jaiua. Eta nun bizitzea. Oia nihua 13 bat urte bizitzen familiarekin Zumaian. Bai. Politiaskoa ez? Bai, politia leku eharra bizitzeko, umiak inda oteko nahiko lasaia, eta bai, esan guztua daude. Beti kostako behagori ez? Beti, bai, guri beti salitriak asko tirati gula. Zala. Bai. Agauna, itxasokin lortutako kirol bat kostan bizitza, nola ez, kirol bat aukeratzeko momentuz agauna, baina zergatik agauna. Bueno, a ber, nik nire kasua kontatu bizut. Ni dakaten rekuerdua txikitatik anzan, nik ama astigarra guadakat. Astigarra itxasok eta ez daka, gehiago sardoteiak eta. Hola! Baina, nire izeban gizona arrantzalia zen, eta nik lehenguzuak neskan Pasaian, Pasai San Pedron bizizian. Eta nire dakaten rekuerdua txikitatik anzan, arek bapore txiki bazekan, eta aurrenengo, iraileko aurrenengo bigandetan beti kontxa ikustea eramate ziguen, txalupa hortan, txikitatik. Eta ni beti, garai hartan, gaina beti oso San Pedro salia izan naiz, beti San Pedron aldekua, eta horaz izan pixkan nire arrori, ezta? Gero 13 urtekin, erabaki berdezunean, ze kiroli, azkenean beti biligada bai futbolian, edo saskibaloian, edo orduan, 13 urtekin, kuadrillako lau bat hola, arraunean hasi ginen zarautzen bertan, eta ni horregatik hasi nintzen. Rekuerdo hori daga txikitako kontxan, mistika, magia hori, eta 13 urtekin hasi nintzen, eta, bueno, ez dakit, 24 urte inditut arraunean azkenean. Ni dakadan datu bat, igual lehenago, asesinen beko maia batzutan, baina ni dakadan lehenengo datu gara, 1998 urtean Trintxerpeko klubean asesinera. Uste datua ez dala ona. Ni uste Trintxerpea jo nintzala 2000 urtean. Bai. Urteak ez dazkit, hasi nintzen 13 urtekin, kalkulatu zazu, ze urtetan hasi nintzen, baina nik egon nintzen zarautzen, pasanitun kategori guztiak, infantiletatik hasita senior maila arte, senior maila 18 urtetik aurrea da, ja traineruan da egitzen azte zeanean. Eta nik 98an, uste zarautzen neola horreinik handa, eta kontua da, zarautzen entrenatzaile bezala ibiltzen zena Trintxerpea juntzala. Eta orduan, nahi esan ziena nik jungo nintzen behakin, eta alaxe jungo nintzen da uste 2000 urtea izan zala. Karo, garai hartan zer gertatzea, arraunei danan ilusioa, duk gaztia nintzen, uste 20 urten eskala, ilusioa ematezigun kontxa jokatzia, kontxa batian zartzia bagarrekan, kriston ilusioa ematezigun. Eta Trintxerpe orduan basan traineru bat, nahiko nivel ona sekana, eta kontxan, 98an uste kontxan sartu zala, 98an ez dakit, baina uste iguale bai, eta orduan nahiko nivel polita sekan, eta aukera hau batea zitzaiten Trintxerpea jotekoa 2000 urtean, eta area jokintzen.
zenuz trintxerpeko klubea, zergatik aldaketa handia izango zen zuretzako ez, jaiotegitik beste klub batera joatea. Bai, gaina, bueno, jende batek etzun asko ulertu o etzun oso ondo hartu, ez? Azkenean gauza hori egola izatea. Baina, bueno, kirolarei batek azkenean, zudakazu, ni beti izatet, zudakazu ni zarautzen guztuan egon, ondo neon, baina zudakazu dakasun horrekin konformatzia eta jarraitzia edo ez jarraitzia, edo dakazu, pixkat, helburu batzuk jartzia eta horiek borrokatzia, ez? Esan dizuten bezala, nire ilusioa momentu hartan kontxa jokatzea zen, eta aukera gehien eskan trintxerpeekin jokatzeko zarautzekin baino. Orduan, aldaketa etzan oso erreza izan hasieran, gaina gaztian nintzen, baina, gero egia esan ez naiz batere da mutzen. Trintxerpen 7 urte ustetik nitula, oso guztua, eta hor bete nun, nire aurrenengo ametsa, behaiekin bete nun, gaina aurrenengo urtean, nintzen aurrenengo urtean. Kontxako ilusio edo helburu hori jakingo zenuke esaten noiztik izan zenuen. Betidanik hemen arraunean nik uste hori esatez dizunak ez urretan egala. Arraunean ibili gandanak, liga oso garrantzitsua da, estropa oso garrantzitsua daude, nahizun guztia, baina hemen kontxa da. Eta kontrako esatezunak ez urretan dabil. Eta ilusioa, arraunean azte zeanetik, txiki-txikitatik azte ze arraunean, ikustituzu, esate zuten bezala, baina orduan beti San Pedroan dagoetan fijatzen nintzen, San Pedro 80. hamarkadan da oso ondo ibiltzen zen, hori jo behar bai, eta beti fijatzea horietan, ezta, eta ilusioa arraunean azte zeanetik. Nolakoa da kontxa baten egotea? Lehen esan dizuten bezala da, estropa desberdin bada, berezia da. Ni estropa askotan ibili naiz eta estropa asko jokatu ditut, baina kontxa beste gauza badaka. Klubian bertan, zure tostakidean artean, sortzea hor egun hori iristen hastean, sentitzezun barruko nerbio horiek eta desberdina dira. Gero segun arraunean unin dezu, nik hori jo nire indet arraunean, ikustezu herria nola jartzean egun horietan, eta pasada bada. Eta behin Donostira jute zeanean, eta ikustezunean handa ongirua eta jende danak nola bultzate izun, niretzako da, erdera zegoen dugu bezala, la regata. Hor giroak ere asko egingo du egunean betan animatzeko, girotzeko, ez? Pentsatzen dute ikustea jongo zinala kontxa, baina ikaragarria da kontxa batek moitzen jendia. Eta gainez, moitzen jendia bakarrikan, gero tendan ambiente san hori, ez da? Ikuste dituzu kolore desberdin pila bat, eta danak elkarrekin, gestagiruan, eta hor sortzean giro hori egia esan beste estropetan ez da sortzen. Horioko klubean ibilitako zera, ez? Bai, urte batzu, 7 bat urte hola. Eta hori da pixkat lehenokoari lotuta, ez? Zarauztikan trintxerpea jo nintzanean, nahi nun salto txori saiatu ematen kontxa jokatu alizateko, eta behin kontxa trintxerpekin 2 kontxa ustet jokatu nitula, 2-3, behin kontxa jokatuta da jakitian, kontxa jokatzia zer dan, horrengo pausua zer da, irabazten saiatzia, ez da? Eta orduan, irabazteko, noa jongo zea, puntan ibiltzen klubo horietako batea. Garai hartan hori jo ondo egurtze zen, proiektu nahiko berria baino polita zekan, eta aukera aukinun hori joa juteko, eta alax izan zen, eta niguain esatia dakate urte guzti hauek eta gero,
nire bihotza pixkat horila dela, ez? Bai. Bai. Zaga guztara izan da gaia, ez? Bai. Osea, zaga guztien jaio, Zumaia bizi, eta gainera horiotan sentitzea agaunarekiko. Bai. Alaxe da, eta gaur egun ikane, begiratzei, Zumaian, ez? Zumaiak hori jokin nahiko piki auki du aspaldi, nik esate jelke, ja, pixkat pasadi ala urtiak, baina bai, pike hori badago, pike sanua, ez? Baina bai, a ber, hori jok eman ditena arraunian eta nik bizi izan detena hori jon, ba hori nik uste beste inunez ez dala bizitzen, eta bai, nahi beti erako izango naiz hori jozale amorratua. Nolako gara klubegako aldaketa zertalde guztiak ez dira beginak izango, bakoitza bere modua, bere metodologia mundu bat da, eta eskoita txip aldaketa horiek egizmeagetu agaunariak ez. Bai, a ber, egia da arrauna behare urtiakin aldatzen jundala, ez? Ba, niko batzen ez hasi ginean, metodo, a ber, azkenean ni beti izatet, klub guztitan gutxi gora bera entrenatzen da berdin edo, bueno, bakoitzak bere entrenamentua dazka, baina, a ber, normalian dana ja inventatuta dago. Hala ere bai, azkenen urtetan da arrauna aldatzen nahi dela, bai, metodologia aldetikan, leheno zan gehiago pesa asko eta indar asko, gaur egun ja nik uste arrauna ja idala bihurtzen pixkat ja ziklismoan antzekoa, ez? Oso pisu asko behiratzen da, jende dana oso fin dago, pesak eta ez egin beste iten dira gehiago ariketa gehiago, bai kore aldetikan edo gorputza indartzeko, barrutikan. Metodologia nik uste danak antzeko eukitzegoela, baina klubetik klubera bai aldatzen dela, badazkasun baliabideak, ezta? Adibidez, hori jo batek dazkan baliabideak ikaragarria dira. Kluba bakarrekan ikusita ze klub dakan, horako kluba inorrek ez daka, eta hori kirolari jantzako pasada bada. Eta abantaila, bai? Dudik gabe, geota material hobi eduki, hobeto kirolari jantzako. Zu entrenamenduetan nolakoa zein, osea, jute zein entrenamendu batea eta zer zen lehenengo gauza egiten zinuena. Bueno, a ber, jute zein entrenamentura, aldatu, jendeakin zira pixka parre batzuk bota, ez? Zure tostakideak da. Eta, eta gero aldatu, eta gero entrenatzaileek esateuna, ez? Normalian beti entrenamentua jarrita eukitze deu, badakigu ze tokatzea egun hortan. Eta lehorreko zerbait balin bada, badakazu pixkat libertade gehiago, zuk nahi dezun orduan juteko, edo beste orduan batien juteko, edo goizian, edo arratzaldean aldezuna, lehorreko entrenamentuak pixkat individualagoak izatea, eta traineruan o trainerian edo ureta joan behar baizu, ordu bateko jutezea, eta aldatu eta tokatzea nahi. Entrenamenduak ere gogorak izaten dira 6 egun aste baten, bakarrik bat jai olako bizitza egametea ere agaunetik kanpo oso zaila bilakatuko da batzutan ez. Bai, ni guain ja kanpoan nahola urte batzuk utzitata, piztatzea botata, ez, pentsatzen den nerekiko esaten dut, ez dut merito makala euki, ez, hori hainbeste urtetan inizana. Ni batzen ez trintxepen da ibiltze ginean, orduan, etzion ez da egun bat jai, ni batzen ez. 7 egun, eta igual hilabetian egun bat jai emate zuen, eta horrekin, holaxe. Eta gainea, batzen ez entrenatzen genuen, gaur egun ja larun bat eta igandetan beti goizetan entrenatzen da. Orduan guk entrenatzen genuen larun bat arratzaldetan. Orduan ja, bai osala egun guztia galduta.
goizian, zitzen nun gauza hondik ganiz, arratzaldean entrenamentura jumertzen nun. Eta argi dago, hor sartzeanak, badaki zer dakan, baina baita ere nik beti esan izan dut, zerbait dakala, arraunak, drogantzeko bat dala, eta ja behin zirkulu hortan sartuta, horta ohitutzezea, eta egia da gorputzak ere eskatu ite izula. Baina gaztea zean, baina gaztea zean. Gota zara. Baina esan nire lehen gazteako zinez olako bizimodua egitea gauza asko egiteko oztopoa izango zen zezu ateganeko zenun lagunekin gauetan tabernagetan jo bestea eta horrek oztopatzen zezun nola aite. Bai, sekreto txiki bat kontatuko izot, jendeak ikusiko, baina gaztia ginean egia da, azkenean gure trampatxo egite genik. Orduan, hogeita bosturtekin bai, beste sasoi bat dakazu eta lagunakin. Ni hori gila da, estropetan temporadan da ginean, nire lagunak diskoteka jutezian eta ni etxea jute nintzen. Baina, egia da, batzutan, trampa txiki batzuko, irtera txiki batzuk ite genitula, baina bai, beste bizimodua da, gauza asko kentzen dizkizu, baina beste gauza asko ematen dizkizu. Orduan, bakoitzak aukeratzeu, zen nahi duen, eta nik hori aukeratu nun, eta egia esan, naiz bat ere damutzen. Bai azkenengo urtetan ja, behin, familia jaukita, eta bai emaztia, eta bai semea labak, eta hor ja pixkat gogorrago egiten da, ze azkenean, bai udaran, oporretako garaian, eta, zu zaude justu denboraldi fuertian barruan, eta bai hor pixkat, behaiek oporreta juten dira, eta zu bengatzezea entrenatzen da dana, eta hori bai pixkat gogorragoa dela, baina, holaxe esautu ziguen eta holaxe egin dugu. Nolakoa da, udako urtagoa, edo peor agaunlari betentzat. Niretzako onena da, Bai, azkenean jendeak ikusten du udarako telebistako estropadak eta ze polita, eta ze ondo, ze eguraldi harra, baina jende asko ez dakik horatzean ze lan da hon, ezta? Zu badakizula, baina jende asko ez dakik. Eta barraulari jantzako udarako partia da onena, ze azkenean urte guztia zaude preparatzen momentu hortako, orduan udara, niretzat udara politena zan, forman zinan, ondo zinan, eta azkenean gustatzen una kompetitzia da, orduan udaran oso ondo. Esan de baiazu neguan, neguan askotan, oso gogorra, ez? Oso gogorra. Hotza, gogo gutxi, hango mina, hemengo mina, penuria handiak, baina, bueno. Baina neguan bat ez dezue gauko entrenamenduak egiten. Astetartien hasieran bai, egia da, arraunaren hortan aldatu indala, geota lehenu azten da gureta juten. Nigo atzen naiz bai, abendua, azaruan asteburutan gureta juten azte ginen. Eta geho igual abendua, urtarrilea abendua, aste barruan ere, egun bat, pare bat, ite zenun, entrenamentu lehorrian entrenamentu parte bat, eta gero uretan beste parte bat. Orduan, ureta ere, etzazula, pentsa, ureta ere nahiko goiz astea juten. Ez udaran bezala egunero, baina, uretako orduak ere neguan izaten dira. Zer dugu behar da kontutan gehien bat agauna egiteko garaian, zergatik faktore asko daude indaga, hogeka, etzoazte esegita jendea pentsatzen du. Esegita doaz, baina zaudete kokatuta mundu batean nun gopuz guztia lantzen erizabetena, ez?
Bai, lehen esan dizutena, jendeak ikusten du telebistan, eta esateu, hori erresa da, makil bat hartu, eta tira, eta, bueno, ez. A ber, faktore asko daude, zuk esatezun bezala, indarra faktore oso garrantzitsua da, baina nik azpimarratuko nukena da gehien bat teknika da. Teknika, bai. Zu badakazu, niri gertatu zait, ni naiz behin izan oso tipo indartsu hauetako marabilloso bat. Baina, nik nire fuertia zen, pixkat teknika, ez? Orduan, zu badakazu onduan 2 metroko tipo bat eukitzia kristol indarrakin, arraunean ez bali badakiten, ondoko txikilak arraunean teknika dakana, irabazingo dio, ez? Orduan, pixka da, bien arteko oreka bat indarra garrantzitsua da, baina indarra teknika gabe alperrikan da, eta teknika indarri gabe behintzat zerbait itia badakazu. Eta teknika hori denborakin ikasten da, ez? Nik uste behin ez da ikasten dana, ez? Bakoitzak beti dazkau gure maniak eta gure moitzeko erak saiatzea, entrenatzaile bakoitzak eskatzea izuna egiten, baina arrauna da gauza bat beti dakasuna zerbait ikasteko, ez? Eta nik beti zalet, behin ez dezula ikasten perfecto arraunean egitea, ez dakit perfekzioa zer dan, porque entrenatzaile batentzako ondo da ona, igual beste batentzako ez da ondo, eta entrenatzaile batek eskatzeizu arrauna honean ekartzia, beste batek honean beste batek gola, beste batek gala, orduan beti dago zerbait ikasteko, eta gila da, segun ze entrenatzaile dazkasun, gauza desberdinak ikastituzu. Gauza bat azpimagatu nahi da, beti azpimagatzen duzuetena agaunlarien. Agauna da kirol bat ez dagoela dena zuge esku. Itxasoaren menpe zaudete eta hortara egokitu behar zehate, ez? Dude gabe. Zu dakazu egun konkretu eta estropada konkretu eta zure egunean iristia, zure fizikamente trainerua oso ondo jarrita, dana perfecto, igual favoritua zea irabazteko, baina zuk esatezuna ez, hori itxasu egintzen du, eta txandatik txanda, ez dakite aizi aldatu dala, edo itxasua hasi dala, azkenean faktore asko daude, korrintiak aldatu diala, faktore asko daude, guregan ez daudenak, ez da, orduan, inberdezuna hori da, zuk saiatu zure menpegana aldan ondo nahiten, eta gero, noski, irabazteko, suertia auki behar da. Eta bizitza honetan guztia bezala agaunak ere momentu zaien bat ere egingo ez zuzunez. Arraunak momentu onos handiak eman dizkirtza, pos handia eman dit beti, eta momentu txarrak baitanak egutzeitu, ez da, azkenean momentu, ez dakit, lehen esan dizutena, neguan, bakarrik entrenatzen, ordu asko, nekatuta, lanean, familiakin ezin dezuegon, momentu txarrasko, azkenean momentu honak beti konpensatzea ditue momentu txarrak eta... Hor bat ditu behar izuneko momentu hona esko ere egon goia, Eugin, beste gailgina nore egon guai beste urte, ez da? Ez geha, nik esaten dut beti arraunian ibili ganak toke pixkat euki berdeula buruan, Baina, ez geha eruak, azkenean hainbeste urte arraunian ibili ganak, zerbaitegatik izango, satisfakzio handia eman digulako, eta momentu txarrak kenduta, momentu hobiak gehiago izan dialako. Igual hankasagotzet, baina hemen zaudezu zuzentzeko. Ez zinezeko urte betez Bermeoko taldean. 2010. Urte betez. Urte beltza, Urte bete, oixa, 2010. Hangaina, urte hona ingenun, ze liga eta kontxa irabazi genuen, baina ni beti izatet, irabazi nun gauza honena nire emaztia izan zala, porque han ezautu nun. Zerbaitegatik bizitzak egongo urtezu
urte bateako Bermeoko klubea. Bea mundakarra da, baina ni Bermeon arraunean neola ezautu nun, eta guen karrekin gaude. Hortaz, amorioa eman dizu agaunak ez. Bai, poza, tristura eta amodio ere bai. Baina, urte bete, bakarrik eta gero, okerez baina horioa itzuli zinen ez. Bai. Ikusi nik inun, trintxerpetikan hori bajo nintzen, 2006 garen urtean. Hori joan nintuen hor 3 urte, arrauna utzi nun urte bete, Bermeotik handeitu ziren, Bermeon egin duen urte bete, Bermeon ja nekatuta bukatu nune bai viajeak eta oso, ni orduan Zarautzen bizi nintzen, da Zarauztik Bermeo egunero jogun etorri, nekatuta bukatu nun, da gero arrauna utzi nun pare bat urte utzita nintzen, eta gero berriz Igor Makazagak deitu zian, eta ja berriz hori joa bueltatu nintzen. Zuretzako talde aldaketa hauek gainera audio errepikatuta eman dizu agaunarekiko ibilbide bai. Bai, bakoitzak bere ibilbidea iteo, eta nirea hoixe izan da ez, azkenean, lehen esan dizuten bezala hori jo izan da gehien markatu diten kluba, baina, Bermeon ere oso gustu ebili nintzen, trintxerpen zesanik ez, oso gustua, eta Zarautzen ere bai. Bai, askotan, azkenean barrolari bakoitza, bere bilbidea iteo, eta nirea hoixe izan da. Euskal Herria baten bizibea, eta hemen kantauri itxasoa dugu, polita, Bizkaiko kolkoa. Zua gaunlaria izan da, portuak eta kaiak bizitatuko zen du agauna dela eta familia dela eta gaina emaztea mundaka izan da. Portu bategatik galdetuko genizu zendatukizu gogoa. Ni asko nahize bai, Getaiko portua ez. Bai. Ni zarauztarra izan da, Zarauzko estropada ere, niretzako beti berezia izan da, eta Zarauzko estropada jokatzeko beti Getaria jotegea da nok ezta. Orduan, nik esango nuke Getarikoa, bere xarma daka, bai. Eta gero beste bate bai, recuerdo politia dakatena da elantxo bekua ere bai. Bai, txikila eta politia bai. Nirekat elantxo bizitatzeko, gogoa dako. Gomendagarria, politia. Baina oso aldo portua. Nola esan dira. Laguntzakin, dana da hori. Leketio nire eta ean guztatuko. Baina bakarrik agauna ez mesedez Jonal bizukaren gure bizitza dauka agaunetiko. Agauna utzi zenuen ez, zergatik. Azkenean adin badakau eta nire azkenen urtea izan zen 2018 eta azkenean berrogeita bat urtekin gauza gehiago kostatzen dira, ez da? Ez da dina agaunean iruditzen. Ez da adin konkretu bat arrauna lagatzeko, da bakoitzak dazkan sentsazioak eta izan momentu bat, nire bista batzea bota esan, indeten ibilbideakin gustora nago, eta esan momentu bate pixkat lehen esan dizutena, familiai eta denbora gehiago eskaintzeko, eta behintzat pakian joan nintzen. Ni badakit aurreko utzi nituen urte horietan banekin geho igual bueltatuko nintzala, baina azkenen hontan arginekan utzingo nula eta pakian joan nintzen nirekin eta ondo, gustora. Ikusle bezala, Ikusle bezala eta jarraitzaile bezala.
lagun pile bat azkatu baina arraunean, eta bueno, bai, estropadak ikustea gustatzen zaizkit asko, eta gero pare bat aldiz edo gehatzen geha baita ere elkarrekin ibili ginen arraunariak, eta bai, Iñaki Lortza eta hauekin da, gehatzen geha, bazkaitxo batin, eta estropadak ikusi, eta guain ikusle bezala. Hasi naiz, esaten baina bestian, zuk ere zuen bizitzera gazula, dena ez da izan agauna, bestela zen togotua. Zer ikasi zenun? Bueno, ni nire ikasketak egin dituen, nintzen oso, ikasle txarren nintzen, bizkat alperra. Baina, egin dituen FP modulo bat de grado superior inun, eta, hortik aia lanian hasi nintzen, lan desberdinetatik pasata, eta, azkenengo urtetan, urte desienten nioa, komertzial bezala lanian. Eta pozik. Bai, lana, egia esan, suertea dakaten lana gustatzen zaitela. Nik uste hori oso sorte handia ukitzia dela, ze azkenean denbora asko pasatzen dut lanian. Eta ni dakaten lan asko gustatzen zait, eta jarraitu dezala. Baina asko mugitu behar ez. Bai, ni gehi esan kotxiak inibiltzen ez asko, bezeroena juten daola, eta nahi gustatzen zait, azkenean nik beti izan den, nahi makina baten aurrian 8 ordu, nuke aguantatuko, eta nahi hodet, bueltaka ibili, atzea eta aurrea, eta gustora nabil. Agaunean, zinean, lanean, ibiltzen zinen? Bai, arraunak bere garaian diru pixkat ematezun, baina bizitzeko aina ez, orduan nik uste ia arraunean hiltzean, ia danak aparte lan bat eukideula eta lan bat dakaula. Eta zuek asmoan leku egonko batean ez egotea pixka bat zaildu egingo zizu, nola konpaginatzen zenu agauna eta komertzia du. Azkenean arraunean hiltzean gehiago, nahi bere prioridade gehiago bat egizu arraunai, beti nahizua iritsi, beti entramentuta ondo, beti iztakide, orduan nik sorti haukidet, nahiko ondo konpaginatu ala izan detela, eta alde hortatik anestetan arazoik euki. Tostakide asko eta beti biltzezia turnuakin, guain goizez, guain gauez, eta ni zorionez ez dut euki olako lanik, beti eukiet nahiko ordu estable bat, eta nahiko ondo, orduan nik ondo konpaginatu ala izan dut eta inoen arazoik gabe. Eta lan polita da bezeron baina jutea, itzeitea, ezagutzea, gaiak jogatzea, Arrauna eta zitzeitia, baita, futbolataz, bai, azkenean beti ani ohituta nago jendeakin kontaktu hori eukitzea, eta bai, alde hortatik. Beti dago baten bat, ez dizuna kaso asko egiten, baina normalean ondo. Denetatera, Zorionez. Zorionez, bestela ez nuke alde txaga ezagutuko, eta buge jakintasunan ez zenean osoa izango ez. Zer musika entzuten duzu? Ni musika aldetikanen nahiko gogorra izan ez beti. Ni gustatzen zait musika gainerua, metala eta bai. Eta hola talde bat, edo? Bueno, talde asko esango nizkizuke, baina Euskal Herri mailan, leheno txiki-txikitarik beti zutagar eta hola, eta gaur egun anestesia nolako gauzak gustatzen izan asko. Hori esan behar duzu, zagauztagar izan da anestesia Mikel Casales. Ondila Mikel, bai. Mikel, musika beltza. Bai. Baina musika beltza da, agaunak denbora asko bantzen duela esan dugu, baina momentu txiki horietan zure zaletasunak ere edukiko dituzu, ez?
Bai, azkenean ni musika beti izan da nire zaletasun bat, eta musika asko entzuten dut, bai, nire momentuare, ez dakit, igual, buelta bat ematea joan, musika entzuten, eta asko gustatzen zait. Bai. Eta gau baita ere, kirola, azkenean kirola ere, nola beti kirola munduan ibiligean, kirola itia guain beste nivel batian, Baina, bueno, gustatzen zait, korrikeita joan, edo terrekizeko klase batea, edo, bueno, azkenean beti dazka gure momentuak pixkat, gure gauzak desfogatzeko pixkat eta gure momentu horiek eukitzeko. Baina bizitza hauea doa, batakigu orain haidean bizi behar behar, nire ikasi behar dute zebaila, baina pixka bat ez dakit hemendik amabot, hogei urtera zer egitea gustatuko luzezuke oraindik egin gabe agian dakazuna edo ametxen bat. Bueno, nik hori emazteekin asko, itzein dugu, da azkenean, arraunak kendu izkigun urte horiek askotan, egia zagoen azkenen urtetan, asko egia umiakin eta bidaiatzen, furgoneta bat dakau, eta bai, mundu hori asko gustatzen zaigu, eta hoxe gustatuko nitzaidak, bidaiatzea, familiakin bidaiatu, bakarrik, lagunakin, eta bai, Eta mundua ezagutu, kultura ezberdina ezagutu, folklorea eta azkenek elkarrizketa izteko errealitate puntu batekin gizakia zeranean zuk ere normala den bezala zure kezkak edukiko dituzu gauean etortzen diren monstro mamu batzu esaten duzutena kaixoion hemen gaude ametsak entzeko prest nola ezena dute mamu horiek. Egia esan, nahiko pertsona, ez naiz buru asko jatekua. Igual, askotan igual inkonstiente xamarra, baina ez naiz pertsona bat asko burua jateuna edo arazuakin erotzean hauetakoa. Nire bildurrak, nire ondoko pertsonak eta ondo egotia, seme alabak eta aukita, badana ondo jutia eta arazoik ez eukitzea, hoxe izango zen nire bildurrik handiena. Baina, esan dizuten bezala ez denbora gehiagin galtzen gauza txarra pentsatzen. Azkenean gauza txarrak beti daude, gauza txarrak beti torriko ja, eta inberdana da gauza txarroiei aurrein, eta nik uste burua jaten ez dala gauza honik lortzen. Orduan, etortzean bezala hartu eta aurrea. Kutsatu pixkat, mesela, babauten batzuko burua janda, ni bauten egoitena. Bai, nik lagun asko badazkat, beti ezateena, gustatuko litzainak zu bezala izatea, gauzari nik uste emamertzaio bakoitzak dakan garrantzia eta ez kontestutik atera eta arazoak etortzen baina, inberda arazoa saiatu konpontzen eta aurrera botatzen. Eta esatu dizut, ez dut uste burua jaten da gaizki joten lagunduko dizunera, zinean lagun bat edo familia arteko bat o arazoa bali madagazu edo gaixotasun bat edo ondokua gaizki ikustia burua jaten, beti triste, beti gaizki, ez diozu ezertan laguntzen. Orduan, nik uste hori saiatu berdala normaltasuna ondienakin eramaten, ondo egoten, positibo egoten, eta nik uste tola askoz gehiago daukazula laguntzia. Eta lasai bizitzen. Oso, bai, importantia. Jon, mila bidau esker etortzea benetan eta kizu zen momentu polita pasatzen zuek.
nik berdin esan dizut, egin, oso netzate oso esperientzi eharra, aberazgarria, eta placer bat, zu ezautu izana. Egon gara. Dudik gabe. Agur! Hor!